proiektua. Munduan, umea eskolan egiten dute, eta eskolara joan beharko ziren. Ez erosi umeen eskolana egindako janaria. Supermerkatuetan baino hobe baserritarren eskura dauden produktuak erostea. Munduan jende asko gozez bizi da eta guk janaria zakarrontzira botatzen dugu. Zakarrontzira bota beharrean gozez bizi nahi eman. Bertakoa janguko buku. Kolakagoak gure txerarte egiteko oso bide luzea egiten du. Agroenergia, fabrikatzeko energia askola dugu. Afrikan eta munduko toki gehietan 7-6 urteko umeak lan itxek dute eta 94 ez diagoten eskola. Baldakizue Britanian ura esnea baino gehiago balio duela eta baserritarrak zer irabaziko dute. Janaria herriko merkatuan erosi, gutxio kontaminatu du. Janaria gertuagotik ekarritakoa osasuntsuago bada gurutzutik ekarritakoa baino. Gertuagotik ekarritakoa gutxiago kontaminatzen da. Ez bota janaria zakarrik dira munduko jende asko dago janaririk gabe eta behar dute. Nekazariei produktu gehiago erosi beharko genezkide. Natura zaindu. Ondo bizitzeko janaria behar dugu. Euskal Herriko produktuak erosi, eskoagoak direlako. Zaindu landarak eta animaliak, bertako jan, mundua burua. Erosi bertako janaria, gutxiago kontaminatzen dute. Erosi baserritarren produktuak, freskoagoak eta onagoak dira. Nekazariak diru gehiago jaso beharko lukete. Umeak txikitatik hasten dira lana egiten eta lana egin beharrean eskolara egon beharko ziren. Zain osasuna produktu naturalekin. Dakizuen nekazariek lan asko egiten dutela, baina gutxi ordaintzen dietela. Zuen herriko azokan erosi produktuak baserritik datoz. Kotxeak asko erabiltzen ditu eta gutxiago kontaminatzeko bertako janaria erosiak dugu. Gutxiago kutsatzen dugu eta goxoagoa dago. Umeak ez lukete lan egin behar, baizik eta eskolan egon. Ez bada kontserbantea janariari, etxeko ahobe naturala delako. Badakizu nekazariak gutxio kolatu dutela bere produktuetan enpresarien baino. Badakizuen herrialde batzuetan 4 urtetik hasten direla obrak lanean, 16 urtera arte lanik ez. Azokakoa eta baserrikoa onena. Beratzetik hartu Eta ora sartu.